Zure izena? Saioa. Saioa. Noizbait esan duzu gaixorik zeundela eskolara ez joateko? Ez. Berriro esango izut, por si acaso, Saioa. Noizbait esan duzu gaixorik zeundela eskolara ez joateko? Bai. Zure izena? Markel. Markel. Egunero hortzak garbitzen aldituzu? Ez. Amak badaki, hori, edo orain txenteratuko da. Orain txenter. Eta orain iragarkietara joango gara, bai? Zuneri lagunduko jazu, bai? Ez du gezurrik onartzen! Egiaren edabea. Egiztar! Atuna lata jatea gustatzen zaizu? Ez. Atuna lata jatea gustatzen zaizu, Markel? Ez. Futbola gustatzen zaizu? Bai. Real Madrideko zara? Ez. Atuna lata jatea gustatzen zaizu, Markel? Bai. Claro, baietz. Real Madrilekoa zara? Bai. Puskerrak botatzen aldituzu. Bai. Etxean nork botatzen ditu pusker gehienak? Eraitak. Nolakoak dira. Adibidez, egin dezakezu soinu bat. Da, nolako izan daiteke, Markel? Bigarrena. Bigarrena, nola da, ber? Aita, oso ongi. Gezur asko esaten aldituzu, Saioa? Bai. Gauza bat esan nahi zut, Saioa. Zuretzako berri handi bat dakat. Lortu duzu egiaren kopa. Horrela.